Loli zein baratzen zain eta lore zainaren batarteari ekingo diogu eta ea zerekin txunditzen gaituen gaur. Bueno, Jaione, gaur ekarri ditugu etxe barrengo landariak. Orduan, zegin behar dugu, etxe barrenean nire itxean horrela daude, denak nahiko hankaz gora. Orduan baditut iratze batzuk, nik zer dakit azpidistrakin igual, baina konturatu naiz, iratziak ura hastian irutan behar duela, azpidistrak 10 egun, 10 edo 12 egunetikan behin nahikoa dula. Orduan, gaurko gure idea zein izango den, sailkatu egin behar ditugu pixka bat landariak. Orduan, ekarriko ditut tiesto batzuk, eta sailkatuko ditugu. Segun eta ze ura behar duten, eta segun eta ze argitasuna gure etxean behar duten. Eta horrela behin sailkatu, bere tiestotan goxo-goxo sartuko ditugu, eta bakoitzaia bere toki honian edo sartuko ditugu. Orduan ideia da, hau 3 egunetik ureztatu behar denean, lorontzi horretakoa, 3 egunetan, 10 behar denen, gutxi gora bera, hola guk izatea. Bai, zertik hankaro, nik zer dakit, igual nazten ditugu, igual nik iratze bat, begonia batekin, eta egila da, iratziak lurrien ure edaten du, baina baita ere ostotikan edaten du gura, baina begonia orduan ostua bustitzen baldin bezaio usteldu egiten da. Orduan, horregatik egin behar duguna da, goxo-goxo apaindu behar ditugu gaur gure etxe barrengo landariak. Eta hauek, adibidez, familiakidek die beraien arten? Bueno, familiakideak dire, baina bakoitza bere arrazak baditu, hori da, arrazak baditu. Orduan, hori, txukundu behar ditugu, zertik konturatu naiz askotan landare bat hiltzen da, bat usteltzen da, eta jendeak hori kontatzen digu. Bat tiesto berdinen daude, eta bat usteldu egin da eta bestia ez, karo. Segun eta zer egin diozun, orduan, hori, txukundu behar ditugu gaur. Oso, perfecto. Venga, ba. Bueno, egiaren ordua iritsi den honetan, hemen lorontziak eta loreak, eta araintzer. Bueno, hori, lehen kontatu dizutena, Jaione, sailkatu behar ditugu, segun eta zenbat ur eta segun eta ze argitasuna behar duten. Orduan, lehen kontatu duguna, iratzeak elkarrekin sartuko ditugu. Bide politiak bat, 2 eta 3 hemen. Zergatik hauek ura emango diogu hastian 2, 3 igual. Orduan, elkarrekin goxo-goxo. Alde batetik ura emango diogu lurrera, eta pixkat ostotikan eta baita ere ura emango diogu. Orduan, hauek alde batera. Gero, zer gehiago, begoniak. 2 begonia bat ditugu, eta 2 begoniak elkarrekin sartuko ditugu. Zertikan elkarrekin, begonia da, landarea oso erreixa da, baina egila da, ostuak bustitzen baldin badire usteldu egiten da, nahiko errexi usteldu egiten da. Orduan, jakin eta 2 berdintxoak direla, 2 elkarrekin hementzen. Zer gehiago, kaktusak, banitun 6 kaktus politiak. Orduan behira ze politiak elditu diren, tiesto, xisto politiak ekarri diot, eta horiek baita ere elkarrekin. Argitasun normal batekin, hori edo zeintokitan itxian, nik sukaldean sartu behar ditut, eta ura 10-12 egunetik behin, nahikoa baita ere. Zer gehiago, ekarri ditut baita ere tilansiak, bera ze politia, Jaione. Wow. Tilansia. Bai, tilansia oso argi gutxikin egiten da, eta nola urikan ez duen apenas behar, eta nik hemen sartu dituten, hau komunian sartu behar dut. Komuneko dutxako lurruin horrekin nahikoa du. Orduan, bera ze politia. Hau komunian sartuko dugu. Zer gehiago, begira, ekarri ditut baita ere hauek. Hauek behar dute ura bai azpidistrak eta bai kalatea da hau, 10-12 egunetik baita ere oso gutxi eta erdi ilunetan egiten die. Orduan ni badut nire salan txoko bat horrelan nahiko iluna, ok 2 elkarrekin han sartuko ditugu. Zer gehiago, anturio nola inen politia den, goxu eta politia den, hau bera bakarra sartuko dugu hementxen. Baita ere ura 10 egunetik behin nahikoa eta argitasuna ez du gehiagi behar ere. Eta zer gehiago ditugu, behira, planta krasak deitzen dena. Kaktus bat eta kalantxoe bat. Hauek bai behar dute argitasuna eta ura, igual nik zer dakit, 15, gehiago igual, 20 egunetik behin. Hauek ere 2 elkarrekin. Eta horrela, badakigu, nola ureztatu. Galdera handi bat dauket. Nola antzeman bakoitzak ze ur noiztik eta ze argitasun behar du. Hortarako hizkuntza propiorik badu edo kodigo berezirik badu, beraiek islatzeu adibidez. Hau ostolodia da, honek mea dauke, hori txikiagoa da. Bai, begira Jaione, normalian landare, osto iluna edo berde ilunagoa duten landariak ur gehiago behar dute. Landare osto argila dutenak, horiek gutxiago. Egila da baita ere, betiko trukorik errexena da lurra ukitu.
Osea, lurra, berdin daure, horrela pikin bat ukitzen baduzu, eskenean da pixka bat horrela sartu, eta ikusten da lehorra dagola, horrek ura behar du. Ikutu eta ikusten baduzu, ura bat bustila dagola, txanda pasa baino bueno egila da, beti gogoratu behar dugu. Osto ilunak ur gehiago, bai? Eta argitasuna baita ere, osto zabalak beti argitasun gutxiagokin, eta osto istuak argitasun gehiago behar dute. Bueno, lehenengo mailako jarraibide horreri jarraituz, hola exe sailka ditzakegu gure landareak etxean.